Koronavirusaren edapena eragozteko, gaur bertan jakin dugu beste 15 egunez luzatu dutela alarma egoera. Latza da egoera eta hainbat kasutan oso krudela. Horregatik, nire lehen eskerritzak eta nire miresmena azaldu nahi diet, osasunaren arloan lanean ari diren mediku, erizain, zeladore, garbitzaile eta oro har langile guztiei. Doakie halaber, nire miresmen bera, isolatuta dituzten gure aiton-amonen zaintzaz arduratzen ari diren profesionalei. Eta nola ez, euren senidei ere, egoera zail honetan euren alboan izateko aukerarik ez dutelako. Herriko merkatariei, herritarrek euren erosketak modu seguruan egin ditzaten egiten ari diren esfortzuarengatik. Halaber nire miresmena eta laguntza ere eskaini nahi diet, isolamendu egoera honetan euren erasotzailearekin bizitzeko behartuta dauden emakume guztientzat ere. Udaletik baliabideak indartu egin ditugu zuei begira eta etxetik ateratzeko beharra duzutenontzat hainbat etxe egokitu ditugu. Nola ez, azpimarra egin nahi dut ere, herritarren bolondres sarean izena eman dezuten herritarren jarrera. Izan ere, eredugarria da momentu zail honetan gure herrikideak, aiton-amonak, gaixoak edota kuarentenan dauden herrikideak laguntzeko eta babesteko hartu dezuen jarrera eta autu eredugarria. Une honetan 130 voluntariok eman dute izena zeregin honetan aritzeko, ez da gutxi. Gaurkoan ere gogoan ditut egoera honetan lanpostua galdu dutenak edota bihar lanera joatera behartu dituzten langileak ere. Izan ere, ulertezina eta sinesgaitza egiten zait nola oraindik ez den norabide honetan erabakirik hartu, jakinda birusaren edapena murrizteko neurririk eraginkorrena dela. Horregatik eskatzen dizuet, arren entzun ditzazuela beste herrialdetatik datozen mezuak eta baztertu dezazuela kapitala krisi honen erdigunetik. Eta oro har ere, herritar guztiei miresmena adierazi nahi dizuet, etxean geratzeko aginduaren aurrean erakusten ari zareten jarrerarengatik. Izan adineko, izan gazte edo izan haur. Gainera, txalogarria da era berean irudimena landuz gure herriko balkoietatik, gure etxeetatik edota sare sozialetatik abiatu dituzuen ekimenak elkar zaintzeko, elkar animatzeko edota zergaitik ez elkar maitatzeko. Bejon deizuela. Usurbilen zorionez eta oraingoz birusaren edapena txikia da. Edonola ere, honek ezin du balio erlaxatzeko. Ezin dugu erlaxatu. Osasun agintariek diote oraindik okerrena etortzeke dagoela. Eta horregatik dei egin nahi dizuet orain arte bezala zorrotz jarraitzeko etxetik ez ateratzako emandako agindua. Zentzuz egin ditzagun erosketak gure herriko saltokietan ilararik sorrez dadin. Beharrezkoa den kasuetan baino ez atera etxetik. Eta batez ere dei egin nahi diet adinekoei etxetik ez ateratzera. Hain zuzen ere horregatik antolatu da herritarren sare zabala zuen beharrak asetu eta zuen erosketetan laguntzeko. Une honetan, udaletik kolektibo zaurgarrienengan daukagu begirada jarrita. Herritar guztiek izan ditzaten bermatuta oinarrizko behar sozialak. Eta norabide honetan honako erabaki hauek hartu ditugu. Bat, diru laguntza lerro berezi bat jarri dugu martxan, herritarrei oinarrizko elikadura bermatu ahal izateko. Bi, isolamenduak ekartzen duen bakardadeari aurre egiteko eta bakardade sensazio hori nolabaite arintzeko helburuz, bihar bertan
Bakarrik bizi diren 75 urtetik gorako herritarrei deiak egiten hasiko gara, zer moduz dauden jakin, zer behar duten ezagutu eta zergatik ez solasaldi atsegin eta pausatu bat izateko. 3. Lehen aipatu dudan bezala, indarkeria sexistaren biktimak diren emakumeentzat ere baliabideak indartu ditugu. 4. Udal zergen eta tasen ordainketa epea luzatu egin dugu. Eta halaber, herritarrei une hauetan eta alarma egoerak iraun bitartean ematen ez diegun zerbitzurik ez dugu kobratuko. Hala nola, kiroldegia edo aurreskola kasu. Udal honek malgutasunez jokatuko du ordainketa guzti hauei dagokiolarik. Eta 5, hondakinen bilketa ere zaintzen ari gara eta gaixorik edota kuarentenan dauden herritarrei modu berezian jasoko dizkiegu hondakinak guztion segurtasuna bermatu ahal izateko. Txarrenari onena ataratzen ari gera. Ziur nago. Ziur nago guzti hau, egoera guzti hau ikasbide bat izango dela guztiontzat. Erantzunkidetasuna, elkartasuna, elkarzaintza gisako balioak nagusitu daitezela ororen gainetik. Eta balio dezala guzti honek gure komunitateari, gure herriari, Euskal Herriari, munduari, betaurreko morez jantzita begiratzeko eta beste mundu bat eraiki ahal izateko. Animo, zaindu eta besarkadak.